enpresa sektore publikoaren privatizazioa politika neoliberalen ardatz nagusietako bat izan zen, eta John Williamsonek 1989an formulatutako Washingtongo adostasunean espresuki jasota geratu zen. Hain zuzen ere, 2008ko finantza krisiaren ondorioz eredu neoliberala zalantzan jartzen edo agortzen hasi zenean, gero eta ahots gehiagok adierazi zuten privatizazio prozesuak beraiek ere berriro aztertu beharra zegoela, jakina. Privatizazio masiboen aurkako kritika ez zen berria, autore marxistek eta garapen bidean dauden herrialde askok aspalditik jarri izan zuten zalantzan. Hala ere, 2008ko krisiaren ondoren, kritika horiek mendebaldeko korronte nagusietara ere hedatu dira. Gero eta indar handiagoz, testuinguru horretan, bereziki aipagarriak dira ekonomia instituzionalistaren korronteak. Historikoki privatizazioaren mitifikazioarekiko jarrera kritikoa izan dutenak. Halaber, garrantzi berezia hartu dute korporazio handiek bultzatutako estrategiek. Hala nola kapitalismo inklusiboa edo stakeholderren kapitalismoa deiturikoek. Hala ere, kapitalismo inklusiboaren erreferentziazko egile batzuek, Mariana Mazzucato kasu, jarrera ambigua erakusten dute enpresa publikoaren eginkizunari dagokionez. Zenbait testutan, enpresa publikoaren zeregin ekonomiko garrantzitsua azpimarratzen badute ere, oro har, estatuaren ekintzaile. Rolari buruzko haien teorizazioa estatuak enpresa pribatuen jarduera ekintzailea finantzatzeko duen funtzioan oinarritzen da batez ere, laguntzen edo inbertsio publikoen bidez, estrategia horiek bat datoz, funtsean, kapitalismo inklusiboaren edo korporatibismoaren ereduekin. Eredu horien helburua korporazio handien zeregina indartzea da. Besteak beste, estatuaren gaineko kontrol handiagoa ezarriz, eta baliabide publikoak enpresa handien mesedetan bideratuz. Horrek azaltzen du oligarkia korporatiboaren erakunde nagusiek, hala nola munduko ekonomia foroak edo London School of Economicsek, Mazzucato bezalako egileei eta ustezko kapitalismo inklusiboaren beste ordezkariei ematen dieten babesa eta ikusgarritasuna, edonola ere. Enpresa publikoen zereginari eta privatizazio prozesuei buruzko eztabaida berriro ireki da mendebaldean 2008ko krisitik aurrera, eta pizkanaka esparru akademiko gero eta zabalagoetara hedatu da, hala ere, ez litzateke engainatu. Behar, 1980eko hamarkadatik aurrera mendebaldean benetako oposizio politikoaren desagerpenak, gero eta zailago bihurtu du azterketa akademikoa politikoki zuzenaren mugak gainditzea. Europan funtsezko aldaketa politikorik gertatzen ez den bitartean, zaila izango da enpresa publikoaren eta enpresa pribatuaren eginkizunari buruzko azterketa objektiboa Europako gizartearen zati esanguratsu batera zabaltzea.